Gaurkoan, kristalezko sabaiaren apurketari buruz hitz egiteko, Ane Bastidalizaso idazle eta irakaslea dugu gurekin platoan. Ongi etorri, Ane? Eskerrik asko, bai, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, bai, urduri xamar pixkat, etorri berri, Iruñara, eta, bueno. Claro, zezu berez ez ara hemengoa, Ez. baina, bueno, esan genuen, ezagutu ginen elkar, gainera, iragarki feminista batean, ez? Bai. Orduan esan du, gainera, pixkat esperientzia kontatuta eta bar, kristalezko sabaia programarako profil oso egokia zinen. Bai. Eta Donostiatik egin zaitut etorri, ez? Bueno, Gasteiztik etorri naiz. Bai, Vale. Gasteiztik, lanetik, nabil lanean, Debakoa naiz. Hori da. Momentu honetan Gasteizen bizi naiz eta bertan nago lanean. Bale. Bai. Zu berez zara irakaslea, Bai. baina baita ere idazlea. Baita ere, bai, badut txikitatik badut zaletasun hori, 11 urterekin irabazi nuen lehenengo saria, ipuin bat idazten, Norrari da Taotxaneko eguzkia lapurtzen. Eta Donostiara eraman gintuzten, han bertan beste ipuin bat idaztera, 2000 peseta irabazi nituen, sari bat, eta bueno, hantxe hasi zen ere idazteko zaletasuna. Eta idatzi bai, baina argitaratu lehenengo ipuina duela urte terdi argitaratu nuen. Hauxe, hementxe dago nire ipuin txikia, Idean eta bere lagunak. Zertan datza ipuina? Neskatxa euskaldun japoniarra, 11 urtekoa, Bizkaian dagoen baserri batean bizi da bere amarekin. Bere ama japoniarra da, baina bertan bizi dira ama, alaba eta beraien lagunak animaliak. Bizkaiaztoa, Inaxio Antzarra, Estefania Atea, 3 txakur dituzte, Tina Katua. Eta bapatean, hodei erraldoia agertzen da, eguzkia estaltzen du eta usain txarra dator. Ez dakiten ondik, baina badirudi zabortegitik datorrela. Ezin dira baserritik atera, eta, hor baserri barruan ere irratira deituz, sari bat irabazten du gure protagonistak, Ideanek, eta sari hori bidaia da. Bidaia, kostaldeko herri batera, Debara, eta bertan itsasoa ezagutzen du, eta baita lagun berri bat. Eta lagunak lagunduko dio bere herriko arazoa konpontzen, baina ez dut gehiago kontatuko, irakurtzen badezu, ala norbaitek irakurri nahi badu, amaiera nik ez esateko. Bai. Baita ere, ipuina gainera argitaratuta dago hemengo Berriozarko, ez? Plato honen ondoko argitaletxe batean. Hori da, denon artean argitaletxeak argitaratu du, hemengoa, Berriozarrekoa eta, Nafarra. Beraz, hemen egon bar zinen, dudarik gabe. Pozik, bai. Eta ipuina ere, protagonista bezala dauka neskatxa bat, eta baita ere ama bakarraren papera ere hor, ez dakit, egiten diozu hor, Bai, familia hori da ama eta alaba, eta gero animaliak. Bai. Eta zu horrelako zerbait sortzerakoan ere, badaukazu, imaginatut, helburu bat, ez? Ze azkenean, badaude ere, kristalezko sabaiak, inkluso gure imaginazioan, ez? Bai. Beti pentsatzen dugu modu batean, ez? Ja daukagu imaginarioan oso konkretuki zehaztuta nola izan behar diren gauzak, ez? Hori da, eta familiak ere, eta nik ere hori nahi nuen mezu hori utzi. Familia mota ezberdinak daudela, ama eta alaba bakarrekoak adibidez, eta atzerrikoak izan da, atzerritik etorritakoak, baina Bizkaian eta baserri batean bizi direnak, eta gainera amak japoniera irakasten du herriko hizkuntza eskolan. Beitu? Hori ere mezu horiek utzi nahi nituen. Gaur egungo gizartea horrelakoa da, edo horrelakoa izan beharko luke, eta inolako arazorik ez izatea, inolako sabairik edo arresirik, bai. Ez egotea, beraientzat.
Bai, ze askotan hitz egiten dugu elkarrizketa hauetan erreferentei buruz, ez? Bueno, emakume, benerazko emakumei buruz, baina baita ere nik uste literaturan ere behar ditugula historia edo ezberdinak, ez? Erreferente literario ere ezberdinak, ez? Ze bestela, baita ere irakurtzerakoan mezu berdinak jasotzen ditugu, ez? Eta orduan hori ere ez diguzten gure burua irikitzen eta batez ere aurrek eta eskoletan eta gauza horiek ikusi behar dituzte. Gaur egun familia, ama bakarra, ala aita bakarra, ala bi ama, aita eta ama, bi aita, ala dena delakoa. Orduan, gauza horiek ipuinetan isladatzea ona da, ze azkenean ipuinen bitartez mezu asko partekatu ahal ditugu. Aurrekin eta helduekin. Ados egon ala ez, baina behintzat pentsaraztea, ez? Bueno, ahi ba, beste familia mota bat agertzen da hor. Bai, eta gero irakasle moduan ere imaginatzen dut, ze azkenean batzutan egia da hezkuntza orokorrean eta zenbait adinetan gehiago, igual lehen hezkuntzan eta aurre hezkuntzan oso feminizatuak diren lanbideak dira orokorrean, baina bai egia da azkenean irakaslegoa autoritate moduko edo lidergo bat da, ez? Osa, azkenean autoritatea da klase barruan, ez? Zentzu batean edo bestean. Eta nola sentitzen duzu, adibidez, ikaslegoa somatzen duela autoritatea emakume bat denean, ezberdin? Edo sentitu alduzu horrelako baita ere sabairen bat edo... Lehen hezkuntzako aurrekin pixka bat somatu dut, 7-8 urte dituzte nire ikasleek, eta ez nuke esango errespetu falta, baina bai konfiantza gehiago edo oso azkar hartu duten nirekin. Eta bromak egiten dituzte, txisteak, eta txisteak igual ligatzeko txisteak, eta bai, eta ez dakit hori irakasle mutil batekin egingo luketen. Horrune nolabait hurbiltasuna nabaritzen dut, baina igual batzutan ere, edo zer gauza esateko ere ausartzen direla. Edo jartzen dira arro, hori 7-8 urterekin, eta begia ixten, eta... Holako gauzak edo oparitxoak ekartzen dizkidate, eta ez dakit irakasle mutil bati, hori agian ere bai, egingo diote, baina adibidez aurrekoan San Valentin egunean, bihotzak eta marrastea eta niri oparitzea. Ondo legok ere, irakasle mutil bati egitea, baina agian hor moztuko dira hori egin baino lehen. Ze batzutan ere esaten dute, mutil hori marikoia da, eta ni, aizu zer esan dezu, eta zergatik esan dezu hori, eta parrezka hasten dira. Eta, saiatzen naiz ere hor, esaten, bakoitzak den modukoa da, eta onartu behar ditugu lagun guztiak, mota batekoak, bestekoak, ze mutil laguna badu ere, aizu, beste aukera bat da, saiatzen naiz hor ere mezutxoak uzten. Bai, azkenean garrantzitsua da ere irakaslegoaren azkenean gara oso... Erreferenteak. Erreferenteak, bai, eta haien, influentzia asko dugu haiengan, ez? Igual ikaslegoarengan. Ez dakitzu zure kideekin, beste kideekin, bai gizon emakumeekin partekatzen dituzun horretakoak, hau da, zenolako ikuspegi daukaten zuengan, ez? Edo... Lagunek. Bai, diot, aipatutako adibide horiek, ez, nola, uste duzun, igual, zuri egiten dizkizuten galderak edo detailetxoak igual beste gizonezko irakasleei ez dietela egiten, eta hitz egiten dituzuen horietako txaskarri horiek edo zuen artean ikusteko, ez ezberdintasun dauden, edo nola jokatu, edo... Bai, nik lagunekin hitz egiten dut honetaz, bai irakasleak diren lagunekin, ala idazleak direnekin, eta, kuadriako edo beste lagun batzuekin ere kontatzen diet, ez? Harrituta geratzen naizela, 7-8 urteko aurrek gaur egun, badutela pentsamendua oraindik guk txikitan edo genuena bezalakoa.
oraindik parre egiten ezberdina zen mutil bati buruz, ez? Hori, aipatutako hitz atar hori, ez? Marikoia da eta parrez eta zergatik parrezka edo jartzen dute brometan bezala, baina broma burla zentzu horretan. Eta lagunek eta komentatzen didate seme alabak dituzte ere, adin horretakoak, ala nagusiagoak, eta beno, zenbat lan egin behar den etxean, lehenengo etxean, ideia horiek kentzeko. Eta gero eskolan ere, guk irakasleok, berdina, gauza bera lortzeko. Bai, egia da nik uste esaten duzuna, ez? Osea, naiz eta igual gizartea norabide bateruntz dijoan, edo joan nahi dugun, ez? Gero, azkenean nik uste horrek ere informazio asko eta mota askotarikoa dutela oso eskuragarri, ez? Bai. Gero eta gehiago. Oroitarazi didazun, badaukat, neskatxo txiki bat herrian eta aurrekoan haserretu egin zen eta hasi zen emakume bateri izaten puta. Bai. Ez? Eta ostras, oso gogorra oso bortitza izan zen, ez? 5 edo 6 urteko neskato bat puta baina, ostras, eta esan duzu, baina, nik ez dut uste familian hori egunerokotasunean entzuten duenik, ez? Baina, karo, gizartean hori entzuten da. Emakumezkoei oso, askotan esaten zaie hitz hori, tamalez, ez? Eta gero, haiek badakite, ez? Esponja batzu bezala dira, eta badakite hori gogorra dela, eta ez dakit zer nahi duen, baina badakite, ez? Orduan, karo. Bai, hori da, horrelako hitz bat, 5 urteko neskatxa batek esatea, ala 7 urteko mutil batek, zuk esan dezuna, bidea aldatzen doa, aldaketak nabari dira, baina oraindik ere, geratu dira gauza batzuk lehen bezala. Eta, karo, nik adibidez 58 urte egingo ditut, duela 40 urte gauza horiek gertatzea eta igual gauza batzuei buruz ez hitz egitea, hori aldatu da. Ze orain beste errestasun batekin, ala naturalagoak dira hitz egiten horretaz, eta gero ere, nik behin erantzun hori eman eta gero onartzen dute. Bai, arrazoia. Gaur egun onartu behar ditugu mota guztietako lagunak, ze gainera batzuk badituzte bi ama, eta gauza horiek guk ez genituen esaten. Eta hor nabari dute aldaketa. Baina hala ere, jokaera errepikatzen da, barre egite horrena. Hor dago lan handia, egiteke, bai hezkuntzan, eskolan, gizartea aldatzeko, baina benetan aldatzeko eta onartuak izateko haur mota ezberdinak. Eta ja ez bakarrik sexu kontuan baita ere, gaur egun badira behar bereziak dituztenak, ala autismoa dutenak, eta bar. Orduan ezberdinak baina berdinak dira, orduan modu horretan tratatzea. Eta ez betiko broma hori burlaka ala barrezka. Hori da gure helburua. Egunerokotasunean duzuten ez irakasleok, gurasoek ere, bai ama, gurasoek ere horretan lan egin behar dugu. Eta irakasleok baita. Eta idazleok. Bai, egia da. Bai. Ze kristalezko sabai mota ezberdin somatzen dituzu zu hori duela 40 urte edo orain? Nola ikusi duzu aldatu dela? Kristalezko sabaia mantentzen da oraindik hor dago, ez da apurtu, baina kasu horretan adibidez. Gaur egun familia mota ezberdin gehiago ikusten ditugu eta ikusten dituzte aurrek. Edo etorkinak baditugu gehiago ere inguruan. Orduan, ohitu egiten gara azkenean begiekin gure inguruan ikusten ditugunean. Onartu ala ez, baina ohitura hartzen dugu. Eta horretan aldaketa dago. Orduan, gehiago daudenez inguruan, agian guk geu sabaia hori gutxitu egiten dugu. Eta horrazten da dena.
guk ere, adibidez emakumeok lan munduan nabaritzen dugun kristalesko sabaia, guk ere, gure egunerokotasunean, apurtu behar dugu. Ez dugu atzerritarrekin adibidez Sabai hori jarri behar, ez? Hori da. Bai, ze azkenean, nik uste hitz egiten dugula kristalesko sabaiari buruz orokorrean, baina sabai asko daude, ez? Hori da. Kristalesko sabai asko daude, claro, bizi garelako desberdintasuna bermatzen duen gizarte batean, bai. eta azkenean, hori, gauza asko daude apurtzeko, ez? Eta orduan, bakoitzak baditu bere kristalesko sabaiak, eta igual gutxinaka apurtu aldirenak, eta gero, saiatu bar gara. Hori da. Eta gero, ezberdin direnentzat, gizarte hau ez da erraza. Orokorrean, oroar, hor ere, aldatu da, agian hor kristalesko sabaia meheagoa da, lehen lodiagoa zen, baina oraindik hor dago. Eta duela astebete, kasualitatez, nire semea ludotekara eraman nuen, eta justo atea kristalezkoa zen. Eta bapatean, korrika joan zen, barrura, etzen konturatu, atea itxita zegoela, eta danba. Eta pentsatu nuen, horrela da. Haze metafora, ez? Haze metafora, hor dugu, ez dugu ikusten posigoaz korrika nunbaitera, baina, mugatzen gaitu, eta sekulako kolpe hartu zuen, ezin izan zuen barrura sartu, eta hori ere gertatzen zaigu guri, ezin dugula aurrera egin, askotan, lanean, lortu nahi ditugun gauzekin, kristalesko sabaia hori dagoelako. Bai, askotan hitz egiten dugu hori buruz, nola jaiotzen garen ez, inolako mugarik gabe, edo inolako ez, eta gero, ez gutxinaka, jartzen dizkigute zenbait muga eta gu onartzen ditugu bezala, ez? Bai. Inkonsienteki gainera batzutan, hori da, bai. Eta azkenean mugatzen gaituzte eta bideratzen gaituzte modu batean bizitzera, ez? Agian zu beste gauza bat nahi duzu egin, edo oroitzen naiz, beti oroituko naiz, nire herrian bazegoen eskato bat futbola maite zuena pila bat, eta bere gurasoak, tradizionalagoak ziren edo, eta komunion edo momentua egin behar zuenean, berari soinekoa eraman behar zuela esan zioten. Eta bai ala bai, ez zegoen beste aukerarik. Eta bera ez, bera, komunioa egin behar baldin batzen, egingo zuen, baina bera osasunaren jantziarekin joan nahi zuen egitera. Eta ezen posible izan. Eta ikusten dituzu ez, bere eguneko argazki horiek, ez, jaunartzea, ez, deitzen da euskeraz. Eta supertriste, soineko horrekin supertriste, eta gero, ikusten diozu ez, azkenean, mugatzen diozu eta egiten diozu bide bat hartzea, bera, ez nahi duen hartu, ez, orduan ez, pozikoan, eta bum, ez, talka. Hori da, talka. Bai. Eta begira, nik ere txikitan asko jolasten nuen futbolean, nire herriko plazan, eta amak uzten zidan, baina aldi berean esaten zidan, zertan zaude beti futbolean mutilak bezala jolasten? Azkenean, hanketan mini hartuko duzu, eta hori esaten zidan, ez? Eta nik jolasten jarraitzen nuen, eta gainera orduak ematen dituen, baloiarekin, baina hori entzuten nuen. Karo, eta sartzen zaizu, ez? Bai, eta gero ja nolabait gaizki sentiarazten zaitu horrek, zer egiten ari naiz, mutilen jolasa? Eta gustoko nuen, pila gustatzen zitzaidan. Eta utzi zenuen edo? Ez, gero herriko taldean jokatu nuen, ja nesken taldea sortu zen, 11 bat taldean, jokatu nuen, eta gero Madrilen ere jarraitu nuen. Beti izan dut hor jolasteko futbolean, eta kiroletan, bai frontoian, palan, tenisean ere txikitan, kiroletan, bai, beti aritu izan naiz, baina futbolean asko. De hecho, nahiko futbolzalea zara, incluso Madrilen bizi zinenean sortu zenuten zer realzale peña bat, Bai, Madrilgo realzaleak,
Euskal Etxean zegoen atletik zaleen peña, eta errealekoa falta zen. Eta bueno, bai, eta gero ere osasunekoak izaten zuten, bai, guk ere sortuko dugu osasunako bat, baina hortxe geratu zen. Baina erreale ez zuten sortu, ze zeuden, osasunako zaleak, eta guk bai sortu genuen, ikasle batzukin elkartu eta baita bazkide batzuekin, eta sortu genuen. Erregistrora joan, errealari ere paperak eraman, batzordea sortu, eta gutxinaka bazkideak gehitzen joan ziren, eta momentuan 100 daude, 102, eta bueno, norbait, ni presidenta jarri nintzen, nolabait bultzatu nuelako, benga, guazen sortzera guk ere, batez ere, taldetxo bat izateko, elkartzekoan Euskal Etxean, eta partidak ikusteko, edo gaur egun ere taberna batean ikusteko elkartzen dira, Anter taberna, baina derbiak direnean Euskal Etxean. Eta bueno, giro hori Madrilen bizitzea oso polita zen eta da. Ze gero nik badut ere nola esaten da, relazion amor-odio futbolarekin. Jokatzea gustoko dut, erreala ikustea ere, ze bada sentimendua. Baina gero badaude gauza batzuk futbolaren munduan, gustoko ez ditudanak. Claro, eske futbola baita ere ez, nik uste patriarkatu eta kapitalaren, vamos, bai, adibide... Seme ez egite... Seme handiena da, eta gainera hor dagoen negozio hori, horrelako soldatak eta ere mugitzea, gu lanean gabiltza eta gero, beraiek hainbeste diru irabaztea horregatik, orduan, bueno, horrekin ez nago oso gustora. Bai. Eta, bueno, taldetxoa ala ere jarraitzaiok beste modu batean bizitzen dugu, ez dugu zer irabazten, dena da bihotzarekin egindakoa, eta han, Euskal Herritik kanpo zaudenean ere, denak hurbiltzen zaitu eta... Etxean sentitzera, ez, edo? Bai, nolabait hori, horregatik. Eta han ez dira egongo neska edo emakume asko futbol peña baten, ez dakit, presidenteak direnak, ez? Imaginatzen dut. Ez dakit, baina ziur gizonezkoak gehiago direla, ziur baietz. De hecho, ez dakit nola nabaritzen zuten hori, ez? Edo noizbait sentitu alduzun, ez dakit, komentarioren bat desegokia izan zena, edo ez horregatik. Nik ez dut entzun emakumea izateagatik, hori ez, bai entzun dut atletiken kontrakoa ez izateagatik. Hori bai entzun nion bati de, nola izan dezakegu presidentea bat, errealekoa eta atletike ez gorrotatzea. Eta minduta geratu nintzen, errealzalea bazara atletik gorrotatu behar duzu? Ni errealzalea naiz, baina atletik ere maite dut, gainera familiarria Bizkaian bizi da, nire aitaren aldetik, denak bizkaitarrak. Maite dut, osasuna maite dut, Eibar, Alavés, lehenengo ere Euskal Herrikoak. Eta hori bai entzun nuen, bestela justo agian aurkakoa entzun izan dut. Ze ondo emakumea egotea, ze normalean ez daude. Eta hori bai, ze ondo, gainera gaur egun emakumeak ere, hor ere badago aldaketa. Eta gizonezkoen ahotsetatik edo emakumezkoen ahotsetatik? Gizonezkoen ahotsetatik, bai, eta hori polita iruditu zitzaidan. Bai, gainera gure batzordeko baten ahotik, eta baita bazkide baten ahotik, gero ere nahi izaten dute gaztea bazara hobeto, edo erdi gaztea, ze nila erdi gaztea naiz. Ez gaztea, ez zaharra, erdi gaztea. Orduan, ondo, zentzu horretan, eta gero ere, saiatzen naiz, beti ere, nesken futbolari buruz, sustatzen, bai, futbola sustatzen, eta baita ere, nesken partidak aipatzen, ez bakarrik mutilena, eta, aurreko asteburuan, hortxe egon zen derbia, neskena, San Mamesen, Atletik eta Realan aurkakoa, eta oso polita da San Mames baten, ez, jolasten egotea, ala hemen Iruñan, ala Eibarren, Realaren Anoetan... Bai. Nik uste baita esaten duzuna, ez, azkenean emakumezkoak daudenean hor barruan baita ere ez dakit presidentzietan edo ez lidergo postuetan, ez, barnetik ere gauza asko egin daitezke, ez?
Zezkenean nik uste hori baita ere dela ikusten dugun, ez, eta elkarrizketetan somatu den arazo bat, askotan kuotak, ez, edo berri batzun kuotak betetzen dira, ez, eta badirudi 50% emakumeak direla, ez, baina, karo, gero lidergo postuetan emakumezkorik ez baldin badago, gero, aukeraketa, ez, edo benetazko, ez dakit, erabakiak hartu behar direnean, perspektiba feminista hori edo ere falta da. Bai, falta da, zuk esan dezuna, gizartearen 50% emakumeak gara, bestea gizonezkoak, baina goi postuetan gehienak gizonak dira. Entrenatzaile gutxiago daude emakumeak, arbitroak, presidentak, ala jokalariak, bueno, gehiago daude, baina, hori, soldata ezberdinak dituzte, mutilek eta neskek. Eta gero ja futboletik kanpo ere, hori, goi karguetan, lehendakari emakumerik ez dugu ezagutu. Ala postu handi horietan, emakumeak falta dira. Aurrekoan, ilapaindegian, ilapaintzaileak esaten zidan, askoz ere emakume gehiago gaude ilapaintzaileak, baina gero ezagunak, ileapaintze gizonak dira. Toni Angai edo nola ditzen dago, Mikel Luzea, eta sukaldariekin berdin. Bai, aurreko arera aipatu genuen hori, sukaldaritza ere oso feminizatua beti izan den zerbait dela, ez? Eta gainera, ez, beti amonaren hau eta beste eta gero, famatuenak, gizonak eta elitera llegatzen denean mobila. Gizonak, sukaldariak. Eta Estrella Michelin, eta olakoak, eta lan taldean emakume gehiago egongo dira, ziurazki, horratzean, baina nor da ezaguna, sukaldari gizona, gizonezkoa, eta horrelako adibide pila. Zure kasuan ere, adibidez, liburura bueltatzen, horrelako aukerak ere, adibidez, proiektu bat sortu edo, enpresa bat edo hau eta beste, askotan, nik somatu izan dut, nik uste orain gero eta gutxiago, ez? Baina, bai, beti izan dela, gizonezkoak erosoago sentitu dira zerbait enprenditzen eta, igual, hainbeste pentsatu gabe, ez? Baina emakumezkoi batzutan gertatzen zaigu, ez? Arriskatzea kostatzen zaigula, nik uste, ematen diozkio ulako buelta asko, daukagun egoeragatik, ez? Gero, ditugun beste pixu horien gatik, ez? Hori da. Gehiago kostatzen zaigu arriskatzea, ze gainera ere laguntza gutxiago ditugu. Ze askotan emakumei gertatzen zaigu, aukeratu behar dugula edo hori ematen du. Arrakasta izatea, lanean aurreratzea eta gora igotzea, ala amatasuna, ama izatea. Eta biak ezin direla eta zaila da, biak batera eramatea. Eta nire kasuan, justo pandemian idatzi nuen ipuina, eta argitaratu beranduago izan zen. Justo nire semea erdituta gero. Elkartu ziren bi gauzak. Argitaratzea denon arteanekin eta umea jaiotzea. Orduan, etzen erreza izan, azkenean ere liburu bat aurkezten duzunean, aurkezpenak egin behar dituzu, hemen, han, mugitu, gero ipuin kontalariekin ere ibiltzen naiz, eta dena kudeatzea eta aurra zaintzea zaila. Zaila, baina egin daiteke. Egin daiteke, hori bai, helburua ez delako arrakasta handia lortzea, eta arrakasta lortzeko ere ez da bakarrik zu lan egitea, baina hori ere egin beharko dezu, ze arrakasta lortzen badezu ere, lana egin beharko dezu bai ala bai. Agian gehiago ere, ze jende gehiago ezagutuko zaitu, edo leku gehiagoetatik deituko zaituzte, hemengo feriara joan, ala hango liburu dendan ere aurkeztu, ona, gora, bera. Orduan, nire kasuan ez da hori, ez naiz famatua, eta agian horregatik bi gauzak orekatzea edo bi gauzak eramatea, kudeatzea lortu dut orain arte. Eta bueno, orain arte eta bigarren liburua idatzi dut, bigarren semea ez dut uste izango dudanik hori ja ez, baina bigarren liburua espero baietz eta argitaratzea ere. Eta beno, semeak ere orain 2 urte ditu, 3 egingo ditu, eskolara joaten da orduan ere nik ere badut orain
denbora libre gehiago, baina ez da erraza. Ez da erraza, ze azkenean denbora falta zaizu aurrarekin gehiago egoteko, edo sentsazio hori dezu, eta zure lanari edo lan berriari ipuinari ere emateko. Eta hor zaude beti, ez diot ematen denbora nahikorik honi, baina gero honi ematen badiot horri ez, eta hor aukeratu behar. Orduan ez da erraza, ez? Eta hori gertatzen zaigu emakume, igual zailtasun gehiago ditugu ere laguntza gutxiago, ze horrela ikusten gaituzte ere, adibidez, enpresa bateko nagusi batek, agian ez zaitu kontratatzen emakumea zarelako. Ala, ja, haurduntza geratzeko aukera duzunez, ez dizu esango horregatik, baina ez zaitu kontratatuko. Hori asko gertatzen da. Eta nik momenturen batean nire lanean, holako zerbait somatu nuen. Inork esan gabe, baina somatu nuen. Lanean ikasturtea hasi baino lehen, kontratu mota ezberdina egitea, bazekitelako ama izango nintzela. Hau da, autonomoa bezala lan egitera behartu ninduten. Nik eman dituen urte batzuk autonomo bezala, gero eskatu nien kontratu aldatzea, seguritate sozialean sartzea, beste kontratu mota egitea, egin zidaten, eta gero, ekonomia zela edo diru kontuengatik, ezin zutela hori mantendu, eta berriro eskatu zidaten aldatzea. Baina, justo, ama izan zenuen. Haurdun nengoenean eta bazekitenean ama izango nintzela. Haurdun kasualitatea izan zen, ez duzu inoiz jakingo, baina zure susmoak dituzu, ez? Hor nabaritu nuen kristalesko sabaia hori nahiko argi. Nahiko argi. Amatasuna haurdun geratu eta ja ez zaituzte agia mantendu nahi enpresan ala lanean. Eta nik uste dut hori emakume askori gertatu zaiela. Eta ez da batero justua. Ez da justua, ez. Noski ez. Eta gainera nik uste badagoela alde bat, dela diozuna, dela argi eta garbi, ikusten dela, sabai bat hor dagoena. Baina gero nik uste baita ere badaudela beste sabaitxo batzuk bezala, ez? Badaudela baita ere nola ikusten gaituzten edo nola pentsarazten gaituzten izan behar garela, ez? Ze, karo, gizarte presio bat ere badago, ez? Nola izan behar zaren ama zarenean, edo ze denbora kantitatea eskaini behar diozun zure seme edo alabari, ez? Agian nahi zaiola aita edo gizon bati exigitzen, ez? Ze azkenean, elkarrez dagoetan ez, suertatu da horrelako konversazio batez, lanbide bera izan eta haien artean, kiden artean hitz egin eta emakume batek ezin zuela imaginatu, ez, ama izatea zeukan biztea ritmoarekin, baina gero pentsatu, baina baditut kideak, eta direnak, eta ez dute hori zalantzan jartzen, ez? Eta pasatu behar baldin baute, uda oso bat kanpoan pasatzen dutela, ez? Baina, karo, amari ez da oso ongi ikusten, ez? Amak hori egitea. Hori da. Gizarteak ja baditu hor arau batzuk, ama izaterakoan, eta horrelakoa izatea da amaren funtzioa horrelakoa izatea. Eta hortik ateratzen bazara ja, zu zeu gaizki sentitzen zara. Hori da, ez? Esaten duzuna, ez? Ez naiz ama ona. Beldur horiekin bizi gara, eta ez ditugu kontutan izan nahi, baina eragina dute. Eta ez da ondo pasatzen, amatasunean ez da dena polita, gogorra da, eta badaude momentuak, hori, parrezka, baina aldi berean negarrez, gora berak, nik uste dut horregatik nahi dugulako perfektuagoa, hobeagoak izan, ama ereduak, eta askotan ez dakigu nola egin, eta ez dugu ondo egiten. Eta zaila da, ez dakite hori nondik aldatu behar den, Nik uste aldatzen ari dela, Eta aldatzen ari da. Ja, esaten duzuna, ja hitz egitea bakarrik. Nola amatasuna
modu askotakoa dela, ez daudela beti ez dela arroxezko, arroxa kolorezkoa eta beti superpolita eta ez, osea, esperientzia asko entzutea errealistagoak, denetarik, hauta beste, gero, aurrekoan entzun nion, Enar Alvarez, orain daukala late show bat, eta entzuten nion, eta batutan berak egiten du broma asko nola bera ez den ama ona, edo bera, Bai, ikusi ditu batzuk. Eta interesgarria da ere horrelakoak entzutea, ez? Oso. Eta lagunekin ere hitz egitea eta lagunek esatea, beira, lasai, niri ere gertatu gertatzen zaitu hori, o gertatu zitzaidan zure adina zuen, zure semearen adina nireak zuenean, eta horrek lasaitzen zaitu, eta horrelako gauzak ikustea ere. Orduan, eskerrak hori aldatzen ari dela, ze agian gure amek eta amonek, ez zuten horrela jokatzen, ez zuten horrela pentsatzen, guk bezala, ez ziren lasaitzen zentzu horretan, begira, agian ama naiz, baina hala ere bidaiatzen dut. Eta nire txikiak lagun batek zaintzen du, ala, bikotekideak, ala dena delakoa. Eta nik lehen bidaiatzen nuen, eta orain ere, eta bakarrik noa. Eta bakarrik zoaz, bidaiatzera lehen bezala, baina orain, seme bat, ala, alaba duzu. Eta ja, galdera, ez? Batez ere, amak, amonak, ez dutelako hori ulertzen. Beraintzat ja ama izatea, etxean geratu, aurrarekin geratzea zen, eta noski senarrarekin, eta beste seme-alabekin, denak zaintzen. Orrun hor, nabari dira aldaketak onerako. Bai, gaur egungo amek ere, egiten ditugu beste gauza batzuk ere, bai lanera joan, eta bidaiatu, nik nire kasuan bai behintzat. Elkarreta batean ere agertu da ama intensibo izatearen kontua. Bai. Badirudiela orain badagoela ere, baita ere, alde batetik esaten duen joera hau, ez? Baina beste alde batetik beste joera. Zu nola ikusten duzu hori gizartean gertatzen ari dela, eta zenolako eragina uste duzu dagoela, sabai hauen apurketarekin? Ama intentsiba esan nahi duzu, amak izatea, Bai, eta hori izatea... Seme-alaba, eta gehiegi, ez? Dena semearen zat. Hori ere arazoa da, gehiagizkoa. Azkenean ez da osasungarria hori buruaren zat, eta gorputzaren zat. Eta gero ere badatoz, depresioak, ala beste gaixotasun batzuk, hortik ere ateratzen dira. Intentsitate horrekin dena egin nahi izatea, eta gainera dena ondo. Konturatu gabe, nahi dugu, gu eredu ona izatea, ondo zaintzea, umeak negarrik ez egitea, umeak gaizki ez egotea, eta gure eskutan dagoela dena uste dugu. Eta hori da gizarteak sortu edo sartzen gaituen zerbait da, informazio bat. Sartzen gaituen zerbait da. Ze hori nahi gabe hor dugu. Eta gero horren aurka ere gu geu konturatu eta hau aldatu beharra dut eta konturatzen gara, eta nahi gabe erortzen gara horretan. Orduan hor gabiltza. Ze mekanismo erabiltzen dituzuzuk momentu horietan, ez? Bai izan daiteke amatasunan edo liburu bat idazterakoan edo dena delakoan, ez? Mamu horiek etortzen direnean, ez? Niri negar egiteak asko laguntzen dit. Bai, ze hor botatzen dut eta laguntzen dit. Eta gero onartzea ez naizela perfekta. Hori ja onartzen dut ze baditut gauza onak eta txarrak, eta hori onartzea. Eta horretan lasaitzen naiz, esaten dio nire buruari, perfekzioa ez da existitzen, edo zu behintza ez zara, eta ere gainera ze ondo, ze bestela ze aspergarria dena, ez? Egia da momentu batzutan gaizki pasatzen dugunean, nahi degula, ez? Ez gertatzea hori, ez sufritzea. Baina sufrituko ez bagenu, ez genituzke baloratuko gero egun honak. Orduan gauza honak ere baloratzen ditugu eta gero
ni saiatzen naiz hoietan pentsatzen. Gauza hon hoietan. Gutxi batzuk dira, batzuk, baina badaude, pentsatu hoietan. Eta utzi beste mamu hoiek, ze ez digute honik egiten, eta hori da nire mekanismoa, eta igeri egitea. Gaur egune ez dut hainbeste kirolirik egiten, lehen bezala, baina igeri egitera joaten naiz, eta laguntzen dit. Bai, laguntzen dit ekilibrioa lortzen. Bai. Interesgarria, ez? Negar egitearena, ez? Eta negar egitea, bai. Eta nik uste bai, badela zerbait, ez? Gizartean askotan ez dela positibo bezala ikusten, ez? Eta, bueno, emakumeentzat behintzat guri uzten digute, ez? Negar egiten, baina gizonezkoei oroar ziete uzten, ez? Eta zeinen garrantzitsua den, ez? Negar egitea. Hori da. Eta ez gaizki ikustean negar egiteagatik, ze barre egitea bezain garrantzitsua da, eta ona, gorputzak behar du, eta mekanismo hori du, nolabait erantzuteko zerbaiti. Eta ni hobeto geratzen naiz, momentuan igual gaizki pasatzen dut, baina badakit horrek laguntzen didala prozesatzen arazoak eramaten. Eta bai, nahiko sensiblea edo negar, ez nago egun osoan negarrez. Ez, baina behar denean, botatzen eta aurrera. Bai, eta gainera, ez dakit nola esan, momentu batzutan behar dugu, begira, etzango naiz sofan pelikula bat edo zerbait ikustera. Behar dut momentu batzutan etzango naiz, eta negar egingo dela zai, negar egiteko etzango naiz, hori pasatzeko eta pentsatzen hasten naiz, eta bueno. Bai. Gero baita ere, aipatu duzu, nahin 58 urte dituzula. Egingo ditut igandean. Igandean egia da horregatik. 23an, bai. Aipatzen da askotan, ez? Gehien bat telebistan, zineman eta baina 50 urtetik gorako emakumeei orokorrean batutan ere, hor dagoela beste kristalezko sabai handia, ez? Bai. Ze gizonezkoei batzutan esaten zaie piropo asko, ez? Eta, 50 urteekin, baina emakume askori, ez? Badirudi ez dutela ezertarako balio. Bai, eta gainera eskatzen zaie gazte itxura mantentzea. Hori da. Ez badute mantentzen gazte itxura, ze gaizki zaintzen den neska hori, eta edo gaixorik dago, alaia planteatzen dira, ez? Zerbait. Eta ez da onartzen urteak pasa dituela, esperentziak bizi dituela, pila bat, simurrak izango dituela, hau da, naturala dela hori. Gorputza, desgastatzen doa, eta onartu behar da, fizikoki ere. Gero bai telebista munduan, zineman, eta horrelakoetan, nola nabari den hori, ez? Bagian gazteak direnak, lan egiteko aukera dute, eta zaharragoak direnak 50etik aurrera, ez badezu zure itxura, kanpoko itxura gazte bezala mantentzen, agian ez duzu lanik izango horretan. Eta gero beste lanetan, edo besterik gabe bizitzan ere, 50etik aurrera emakumea, premenopausia dela, alaia, edo zoroa dela esaten da, zoratu egiten direla emakumeak, eta beste, ezin dute seme-alabarik izan, galdu du bere funtzioa, gizarte honetan. Eta hor ere, badatoz, justo, 50etik aurrera, depresio asko, emakumeen artean asko. Presio horrengatik, ziurazki. Ez que, karo, ari gara gauza askori buruz, baina baita ere dibidez, aibatuzu premenopausia edo menopausia, ez? Nik uste hori gizonezkoi gertatuko balitz, genituzke ez, zenbat ikasketa, ikerketa, ez? Horri buruz. Baina ze gutxi hitz egiten den, ez? Eta ze tabu den, gizarteren erdian baino gehiago pasatzen duen etapa bat. Bai. Eta ze gutxi hitz egiten den publikoki horretaz, edo onartzen den, eta gainera ez dakizu. Osa, benetan, inkluso emakumeak, ez digute erakusten benetan zer denez, bizi artean ikuste ez dakizula, eta
bezakit... Hilerokoarekin bezala, hori da. gertatzen zen berdina. Eta nik uste hilerokoari buruz hitz egiten ari dela pixka gehiago. Bai, hori da. Baina adibidez, menopausiari buruz. Gutxiago, askoz ere gutxiago. Nik ez dakit oraindikan, generazio aldaketa horrekin, igual, ez, gure igual amak edo amonak edo ez, igual gutxiago hitz egin nahi izan zuten horri buruz, edo ez zieten usten, ez, igual ez zen nahia baizik eta... Bai, ziurazki baietz gertatuko da hori eta urteak aurrera joan ahala, gauzak ere, zentzu horretan hobetzen joango dira, beste gauza askorekin bezala, ez? Urteak behar dira, emakumeen eskubideak eta ere ikusi ditugu nola aldatzen doazen, baina zenbat urte behar dira, ez? Gauzak lortzeko, helburuak lortzeko. Adibidez, emakunde ere hor dago lanean eta zenbat urte beharko ditu bere helburu guztiak lortzeko, ez? Emakumeak eta gizonak berdinak izateko. Eta hori da, gauza, guk adibidez biziko dugu, ezagutuko ditugu aldaketa horiek, batzuk bai, beste batzuk ez. Aldatzen doaz, baina poliki, agian, poliki. Nola ikusten duzu gizartea oro har hemendik 10 urtetara? Lehenengo eta behin mugikorrekin zerbait gertatu behar da. Horrelako bun hau, momentuan dugun bun hau, estanda egin behar du, ala zerbait agertuko da zerbait berria, orain esaten dute inteligentzia artifiziala eta hori guztia hor dago, horrelako zerbaitek kenduko dio postua, eta teknologia munduan izango dugu ere aurrerakuntza egongo da, eta beste horretan egongo gara. Gertuko harremanak gutxituko dira, baina nik uste dut horretan ere borrokan jarraituko degula, ez guztiz ez galtzeko. Baina uste dut hori aldatuko dela, ez dakit, erlazionatzeko modua, oraingo tabernetan elkartzea, lehen nola kalean elkartzen ginen, txikitan, jolasten, hori ere desagertzen joan da, erlazionatzeko modua aldatuko da gehiago. Ez dakit bakoitza bere munduan gehiago biziko den, ze orain gertatzen da, kaletik jendea doa eta bere mugikorrarekin bakarrik, ala nik jendea ikusten dudanean oinez, ibiltzen, karo. Entzungailuak ditu eta norbaitekin hitz egiten ari da, baina ez diozu ikusten mugikorra eskuan. Eta bakarrik da, eta esaten duzu, baina ze ematen du, gizarte honek denak zoratuta gaudela edo bakarrik hitz egiten goazela. Ni horretan ere hori naiz orain, ni hasiera baten ikusten duenen jendezen, baina zer da hau, eta ja erori naiz horretan. Egia zen erosoagoa da, baina kanpotik ikusten duzu eta guztiak zoro gaudela dirudi, ez? Bai. Eta hemendik 10 urtera, ez dakit, orain bakarrik hitz egiten duten horiek, agian bere buruari erantzungo diote ere, eta hor dago arazoa. Ez esaten dute bakarrik hitz egitearena denok egiten dugula, noizean behin. Baina arazoa datorrela zuk zeuk erantzuten badiozu. Orduan, ez dakit, edo zoratuko garen gehiago, ala ziurazki, oraindik individualagoak izango gara orokorrean. Ez dakit. Eta kristalesko sabaiaren arira, nola ikusten duzu? Ze kristalesko sabaia apurtuko direla edo mantenduko direla ikusten duzu? Hemendik 15 urtetara. Agian emakume eta gizonen arteko ezberdintasunak gutxituko dira. Soldatetan, ala kiroletan, nola orain bere leku hartzen ari dira emakumeak. Eta hor, gehiago ikusiko ditugu. Baita telebistan ere, baita onartuago izango ditugu hor egotea. Arraunlariak, pilotariak, emakumeak futbolariak, harri jasotzaileak. Horretan nik uste dut aurreratuko dugula. Eta berdintasun gehiago egongo dela. Oraindik guztiz iritsi gabe, berdin-berdinak izatera iritsi gabe, baina nik uste baietz.
aukera gehiago izango ditugula guk ere. Eta orain, fascismoaren gorakada ikusten ari garela, bai, aldi berean. Bai, ja, horrek beldurra ematen du, bai. Zenolako eragina, ez? Zen ikuste ez dakit ari da, aurrera pausoak ematen ari ditugu, baina beste alde batetik badatorrez. Hor dago kristalesko sabaia, hor dago sabaia handia horretan. Eta hori da, horrek ez digu utziko, horrek ez aurreratzen. Eta berriro atzera egitea, berriro 2025 urtetik aurrera jarraitu beharrean eta gauza horretan hobetzen joan, ez, niretzat hobetzea da justo kontrakoa, eta faxismo hori kentzea, hori ja atzean geratu zen, ordune hori berriro gure gain egotea eta gainera badirudi ere indartsu, horrek beldurtzen hau. Bai, dexente, horrek ez dutziko, nola esan, gauzak normaltzen, guretzat normalak direnak, berdinak izatea adibidez, emakumeak eta gizonak, pertsona gara. Ez da ulergarria, ez berdintasune horiek egotea gaur egun 2025 urtean. Bai. Bai, nik uste batzutan ere, buelta asko ematen dizkio danean asuntuari, ez? Sentitzen dut, igual burbuila batean bizi garela batzutan, ez? Eta ikusten dugula, onurak edo hobekuntzak eta bar. Eta gero mundua orokorrean ikusten duzunean, ez? Justo orain, zure urtebetetze egunean, egingo du hilabete bat, Tailandian sexu bereko bikoteak ezkondu ahal direnetik. Begira. Hilabete bat bakarrik Tailandian. Eta ikertu nuen pixka bat gehiago, eta bakarrik 3 herrialde daude, Asia osoan, non sexu bereko bikoteak ezkondu ahal diren. Taiwan, 2019an, bestea zen Taiwan, bestea zen bestea? Ez naiz oroitzen, baina 2023an, duela 2 urte, eta orain Tailandia. Ja. Eta hori Asia osoan, zea handia den Asia. Hori da. Asia osoan, eta 3 bakarrik, begira. Karo. Zuk esaten dezuna, agian hemen sentitzen dugu, edo momentu batzutan sentitzen dugu aurreratzen ari garela, badibidez horrelako bideoak eta ikusterakoan, telebista batean, baina gero mundura zabaldu, eta zer dago hortik? Ze egoera dute, Asian, ala beste herrialde batzuetan, oraindik emakumeak mutilatuak izatea, gauza asko, bi emakume, bi gizonek ezkontzeko eskubiderik ez izatea, eta ez hori bakarrik. Kasu horretan ere, familiakoek edo herrikoek ez onartzea eta jipoitzea ala dena delakoa. Orduan, arraunean goaz, baina hor badago mundu handi bat, edo sabaia handia, kristalezkoa, eta ez kristalezkoa, kasu horietan ere ikusten dira, baina bai, sabaia handia. Eta, ez dakit, hori zaila bai. Jarraitu beharko dugu, ez dago besterik? Azkenean aldaketa txikiekin handiak lortzen dira, orduan jarraitu beharko dugu alduguna egiten, eta leheno komentatu duguna, mezu txikiak, talde txikietan ematen? Talde txikietan, baina azkenean gauza txikiek ere gauza handiak lortzera iristen dira. Edo behintzat, txiki edo pertsona gutxi batzuei aldaketak lortzera, bai. Zesango zenioke ja bukatzeko, eta uzten zaitut. Baina, zesango zenioke adibidez, proiektu bat hasi edo sortu nahi duen emakume bateri, ez? Adibidez, liburu bat idatzi edo, nik zer dakit, obra bat sortu edo pelikula bat edo ez dakit. Maite duen zerbait bada, egiten saiatzea. Behintzat egitea, gero nora iritsiko den, horretaz astutzea. Baina egitea. Ez geratzea egin gabe edo zerbait probatu gabe. Azkenean egiten ez diren gauzak, hor eramaten ditugu, motxila horretan, eta pixua dute. Eta ez digute uzten pozik bizitzen. Orduan,
ausartzea, beldurrik gabe egitea, bai. Beldurrik ez izatea eta gutxiago emakumea izateagatik. Eta zerbait alde batera utzi behar badute ustea, baina hor buruan duten hori egitea, zer esango digute edo zer esango diete hori egiteagatik? Garrantzi hori kentzea. Ez, askotan ez ditu gauzak egiten zer esango dute herrian, ala zer esango digute familiakoek, ala zenbat gauza, ez ditugun egiten, edo ez gara ausartzen egitera. Behar badu ere herritik kanpo ala urrunean egitea, baina egin gabe ez ustea. Eta gainera azkenean esperientziak dira eramaten ditugunak, eta benetan hori maite badu, maite ditugun gauzak egin behar ditugula, bai ala bai. Bai. Mila esker, Ane. Ez horregatik, mila esker zuri. Mezu honekin geratuko gara. Bai. Eta disfrutatu urtebetetzeaz. Hori da, hemen Iruñan gainera. Hori da. Nafarroan. Eta, animo, proiektu berriarekin, liburu berria noiz ikusten dugun. Bai. Eta hitz egiten joango gara. Bale, mila esker. Mila esker. Edo esker mila. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.